Kaixo, gaur adimen artifiziala ideiak sortzeko nola erabili ikasiko dugu. Kontuan izan zuek kimika instalazioko teknikaria zikloko ikasleak zeratela eta etorkizuneko profesionalak zuek izango zeratela. Orduan, gaitasun digitalak garatzen joan behartzeate eta adimen artifiziala oso tresna baliagarria izango zaizue etorkizunerako. Kontuan izan eta zin metodologian lan egiten degula eta erronken bidez garatzen ditugula ikasketak. Hortaz, erronka horietan askotan ideiak garatu behar dituzue, bai, ideia berriak eskatzen zaizkizue. Proiektuak, esperimentuak, hobekuntzak, horiek lortzeko adimen artifiziala tresna bikaina da. Goazen bideo honekin ikustera nola lan egin dezakegun tresna hauekin. Ideiak sortzeko, bai, oso importantea da, adimen artifizialeko erramientei nola eskatuko diegun, bai, ze prompt idatziko diegun gure helburua lortzeko. Ikusi bezala, bai, oso garrantzitsua da prompt bat egiteko testu ingurua zehaztea, helburua identifikatzea eta mugak edo baldintzak, bai, jartzea. Orduan, orain, adibide praktiko batekin, bai, landuko dugu orain arte ikusitako idea hau. Orduan, imagina dezagun, bai, ikastetxean erronka bat proposatzen dizuegula irakasleok, eta erronka da paper fabrika bateko hondakin uren tratamendua hobetzeko proposamen bat, bai, ideiak sortu behar dituzuela. Orduan, guazen ikustera, bai, ChatGPT erramientarekin, bueno, prompt arrunt edo orokor bat sartu ezkero eta prompt osatu bat sartu ezkero, bai, zer ezberdintasun lortuko genituzken. Orduan, bueno, nik lehenengo oinarrizko prompt honetan eskatu diotena, bai, izan da sortu ideia bat uraren tratamendurako. Ez diot ez testu ingurua identifikatu, ez diot esan nor naizen, zertarako behar ditudan, bai, ez dizkiot muga jarri, eta bueno, berak, uraren tratamentu bat proposatzen du, bai, landaren oinarritutako mikrobioreaktore modularra, biomodakoa tipokoa, bai. Bueno, esplikatzen du, nola funtzionatzen du, ze fase ditu, abantaiak, aplikazioak eta bar. Bueno, gauza oso orokor bat eta gure testu inguruan eta guk esandako erronkarakoz balio ez duena da, bai. Orduan, beste pestaina batean, bai, beste bilaketa, bai, beste prompt bat egin dut, osatuagoa, bai, orduan testu ingurua jarri diot. Kimika instalazioko teknikaria zikloko ikaslea naiz, sortu 3 ideia jasangarri eta errealizagarri, bai, hau da, naiz, marko bat edo muga batzu jartzen, ez, izan behar du jasangarria eta gainera errealizagarria, hau da, ikasleak, bai, edo ikastetxe mailan egin dezakeguna. Bideragarria dena guretzako, bai. Eta esan diot, papergintza fabrika bateko hondakin uren tratamendua hobetzeko, bai. Baina esan diogu, papergintza fabrika bateko hondakin urak dirala tratatu behar duguna, ez? Ja, helburu bat ere asko zehatzagoa dago, ez da uren tratamendu orokora baizik, eta ja, fabrika bateko, eta horrela berak jakin ahalko du, ze hondakin mota izango dituen oro horrek, eta bar. Eta gero esaten diogu guk tailer batean garatu ahal ditugun ideiak izan behar dutela. Hau da, gero guk exekutatu edo ditzakegunak gure baliabideekin eta gure jakintzarekin. Orduan, berak, hemen 3 ideia horiek lantzen ditu, esaten dizure bai tailerrean garatzeko ideiak, bai. Orduan, askoz ere ideia sorkuntza hobeagoa da, guk ere prompt horretan, bai, informazio zehatzagoa, eta orduan ideia hauek askoz erabilgarriagoak izango zaizkigu gure erronkarako aurrekoa bilaketan egindakoa baino. Orain, ChatGPTen egindako ariketa berdina, Copilotekin egingo dugu. Orduan, prompt orokorra sartu diot, bai, sortu ideia bat uraren tratamenturako, berriro hemen ez diogu aipatu zein den helburua, ze testu inguru daukagun, bai, gun hor garen, eta bueno, berak, gure bai, egia esan oso prozedura antzekoa
ChatGPTren oso antzekoa eskaini digu, eta, bueno, oso orokorra, eta, bueno, orain ikusiko dugu, pront, sakonago bat, bai, lehenen bezala, esan da, ziklotako ikaslea geran, 3 ideia behar ditugula, jasangarriak, errealizagarriak, paper fabrikako indakin urak tratatzeko, eta gainera guk tailer batean garatu ditugun ideia bideragarriak izan behar dutela, hemen berak ematen dizkigu 3 ideia horiek, esaten digu tailerrean ere nola garatu behar dan, orduan, pixka bat, bi herramienta hauek, bai ChatGPTrekin eta bai Copilot-ekin ikusi dugu, emaitza nahiko antzekoak lortu ditugula, beraz, horrek ere ematen digu ideia bat hauen fidagarritasunari buruz, eta gero, pixka bat garatu beharko genituzke, ikusi beharko genituzke ikastetxean dauden baliabideak hemen proposatzen dizkigutenaren berdina diran, edo benetan ideia hauek garatu ditzakegun, hauetako zein aukeratuko genuke, hori ja, pixka bat urrengo pausoak urrengo pausetan ikusiko dugu. Lehen ChatGPT eta Copilot erabili ditugu ideiak sortzeko, baina, klaro, ideia horiek ebaluatu egin behar ditugu. Orduan, ideia horiek ebaluatzeko, erabili dezakegun herramienta izan daiteke errubrika bat. Eta errubrika hori eskatu diezaiokegu adimen artifizialeko tresna bati. Orduan, nik adibidea ChatGPTrekin egingo dut. Orduan, ChatGPTri prontean esan diot, sortu errubrika bat kimika instalazioko teknikaria zikloko ikasleek AA-rekin sortutako ideiak ebaluatzeko berrikuntza, jasangarritasuna eta aplikagarritasuna kontuan izanik. Zergatik 3 irizpide hauek? Pixka bat guk erronkan eskatzen diogunarekin zer ikusia duelako, ez? Ideiak eskatu dizkiogunean, irizpide hauek kontuan izateko edo eskatu diogu. Orduan, gogoratu kimika instalazioko teknikaria zikloko ikaslea naizela, pixka bat redundantea den arren, 3 ideia jasangarri eta errealizagarri sortu dituzula papergintza fabrika batek hondakin uren tratamendua hobetzeko, eta guk tailer batean garatu alditugun ideiak direla, bai? Hau da, aplikagarritasuna ez, bazkenean guk tailerrean ere egin behar ditugula. Orduan, pronto horrekin, ChatGPTek errubrika hau eman digu. Orduan, ideien ebaluazioa, ez? Esaten digu, irizpideak berrikuntza, jasangarritasuna eta aplikagarritasuna tailerrean. Pixka bat guk bilatu nahi genuna. Bikaina zer izango litzateke? Berritzailea da eta ez da ohikoa tratamendu sistemaetan soluzio originaltasuna, ez? Pixka bat ebaluatzen du, bikaina oso, lau mailakatze egiten ditu, ez? Eta pixka bat, berak proposatutako ideia horiek, eskala edo errubrika honetan, rubrika honen bitartez, ebaluatuko genituzke, eta horrela, izango genuke, irizpide objektiboago bat, ez, 3 ideia horietan zein den egokiena edo zeinek duen puntuazio hoberena, erronka horretan garatzeko. Hau izan da guztia. Goazen orain, pixka bat informazioa laburbiltzera. Gogoratu, pronton bat idazteak, emaitza hobeak emango dizkizu. Tresna egokiak erabili, lan eraginkorragoak egiteko, eta gogoratu, beti ere bilaketak eta ideiak baloratu. Horrek lan hobeak eta hausnarketa hobeak ekarriko ditu eta. Eta orain, zuen txanda da. Saiatu, proiektu baterako ideiak sortzen adimen artifiziala erabiliz. Erabili idatzi sortu pront egokiak, eta gero baloratu zuen ideiak rubrikak erabiliz. Animo eta jarrai ezazue lanean.